Don kikilikon. Amoña Martxelon. Zer? Zeruko odeiak zergatik ez dira inoiz ere hortzen? Fermintxo. Haurtxoei, ies egiten dieten globo urtin guztiak. Odeien artean sartzen direlako. Eta bide batez, odeiak eusten dituztelako. Amoña, eta arratsaldeetan eguzkia hiltzera doanean zergatik jartzen da gurri. Ai, Fermintxo, eguzkia ez da sekola hiltzen. Ez, arratsaldeetan eguzkiak bere argiz jositako jantzia erantzi eta pijama jazten du. Gero noski, lotara joateko. Amoña, eta izarrek zergatik egiten dituzte onla keinu pikaroako. Ai, mutikoa. Nir egiten dutele sanoita. Ara, izarrak karren artean izketan eta berriketan aritzen dira. Eta noiz behinka, guri begiratuta horrela egiten dute, gure adiskide direla adierazteko. Amoña, eta zergatik da elurra inzuri? Beti aidanik izan da elurra horrela zuri-zuria. Agian munduak bere barrukaltea eta bere bihotza erakutsi nahi digulako munduko gizaseme eta haurtxo guztiei. Horrela baita, zuri-zuria, garbi-garbia. Amoña Martxelon! Zer? Gurpilak, munduko gurpil guztiak zergatik dira borobilak. Ai, mutikoa. Ai. Eta orain prezixo zergatik jartzen dute Dondon Kikilikon? Argatik eta kitxo. Kaixo Dondon Kikilikon zale guztioi. Aspaldi honetan JK aritzatzezkigute esan eta esan Txirrimiro eta Txibiton zergatik ez ditugun programara gehiago ekartzen, eta ara ebentxe daukagu gurekin Txirri, kaixo? Kaixo, Jaime! Zer moduz gabiltza edo? Benetan ondo. Eta, aurrak zue ikusi nahi zintuzteten, beraz, bakarrik etorri ez edo? Ez horregatik gaude hemen. Bueno, ondo esan duk, baiz bere, hemen nago. Eta ez nola ala gainera, Zeba, zerbait berezirik ekarri dukala? Bai jauna! Ez diapanik inguru hauetan ez ze berezik. Berehala ikusiko duzu, Jaime. Zaude! Txirri hau beti bezain misteriotsu. Tankerik emango dionik. Kaixo, bikote! Hola, pirindola! Aizek, tío bueno! Ese txurri hori ikusten duk hemendik? Bai, baina justuan, ze itxumurstuan alde indik, esanaz, ez dakiz zeren bila joan bertzuela edo. Eta alde indik. Eta ni neoni ere banoa, lehiakideak batu zen edo ez vigilatzera. Ba! Gero arte. Aizek, txiribiton. Jaime hau memelo utxa du. Tontala piko utxa, Goncho! Baiet! Señoria izan, Goncho, neskatil guztia zeudean nirekin seko liruratuta. Eta bai, denek idazten ziotek berari karta mordoa. Dena kopiatu ziak, dena kopiatu intziak. Bai, hilek iskurretik hasita. Dena kopiatu intziak. Ez da hori egia. Inork ez zidakau kopiatu. Prototipo hau, arras originala baita. Nola esan du? Guztiz originala dela. Ez bestea, tipo xe? Prototipoa. Mototipo. Txiribiton autobus tipoa du, eta ez du hain narro jartzen. Aizak lontzegok, Jaime? Jaime? Bai. Txisa idea joan duk. Ez du, momenturik egokiena ba. Tira. Ba, zuei erakusi beharko dizuet nire invento berria. Hau duzue, mirrita txiridora, hau duzue Crispin.
Crispin? Zertarako balio du Crispin horrek? Gauza liluragarria da, Crispin. Gauza guztiak egiteko balio du. Lanak egiteko, bazkariak egiteko, aurrak entretenitzeko, guztirako. Oso ondo, arrautz pare bat pregitu bezala orduan. Gauza bat gertatzen da, begira, instrukzioak ahaztu ditut. Txirri, beti ahaztu ditu gauza guztiak. Bano instrukzioen bila, bere hon nato. Agur, babolio. Zer, kusiko dugu zer dagoen? Bai? Aia, zer dagoen hemen. Konto handiz, iztela. Txirren nabaitzen badu, ukitu diogula, nire trastea. Crispin! Crispin. Ez da gituzia, Polita, moian nima, Txurra baike, Txurra baike. Hau batzeko, Hauik ez. Ez digitzeiten hori? Eta, guztelako hinu da, no? Lojo xamare, Ai, moñoño. Zeinduk txiritan! Txiritanek puskatu du! Txiritanek puskatu, beti bezala. Eskerrak nirrik bat duela, lengusu bat ingeniero baten laguna dena. Eta, konpondengo den, laxe. Txain! Nola izango iko da, tontolo! Nola izan duk ikusten du? Nola, honela, txe? Usten! Beti burua gainetik. Eta orduan, hola txe, peixoso. Eso. Esto, hola. Ahaha! Hau sobratzen duk. Honela txe? Mirri, txiribito! Axa! Txiribito! Axa! Txiribito! Txiribito! Mirri, txiribito! Txau! Axa, mirri, ja! Voi! Kalzi! Torrezka! Kaixo, mirri eta txiribito, begira, hemen ditut instrukzioak, horren hasiko gara dele. Nontzeko txiribitoan? Txitsaita joan duk. Jaimekin alka aurkituko duk orduan? Bai. Begira, mirri, orain, beretzatu kerro, ire aurran egingo diat. Nire Crispin Pampin zoragarri honek, dantza egingo du. Bai? Bai, begira. Aizak, Zer? xatzek ibiltzen dantza egiteko potoloxia da hola. Mirri. Nik Crispin baino Crispon, esango nioke. Mirri, honelako traste automatiko bat, bosta jola zaio lodi edo me egotea, dantzan berdin egiten dit. Begira. Crispin, Pampin, Polit eta Fin. Dantzan egin! Begira. Zein zoragarria. Kontxo, dantzan egitez aparte, perkusila jotzen dik ere, Bai, tira, begira. Bueno, ikusi duzu zein ondo egin duen, orain beste gauza bat egingo du. Zer egingo du? Askoz ere zailagoa. Hoize! Orain gure Crispinek, Mirri, hitz egin egingo du. Mintzatu egingo du. Nola? Bai, hitz egin, mintzatu. Ezin eskoa duk hori. Zergatik ezinezkoa, Mirri. Nola ez du bada ezin eskoa, txibitonek ezin diketa. Hortzeko bakoska txiribitonek ez, baina Crispinek bai! Zer? Txiri, kontratu laiz, gaur zenbat jende etorri den egu ikustera, Bai, benetan jendea zutera. Kaixo guztio! Ez duzu erantzuten, ala? Zenbat jende etorri den, Aizan, nondikaz? Eta Mirri nuntziok orain? Txixitea... Guztien artean erreka errengo duzu, Beno, esaten ari nintzaion orain dela momentu bat zera Mirriri, gure Crispinek mintzatu hitz egin egingo duela. Begira, ezin zoragarria. Crispin, Pampin, Polit eta Fin. Azkar hitz egin eta esan txirri da munduko pailazurik dotoreena. Ezin dut hitz egin, pilak agortu egin zaizkit eta... Ez da posible, berria data. Agian ez dut behar bezala esan, hori izango da, ja. Crispin,
panpin polit eta fin. Azkar hitz egin eta esan, Txirri da munduko pailazorik dotoreena. Orain bat. Txirri da munduko pailazorik dotoreena. Dotoreena. Kontxo, Txirri da munduko bai, soy tontorena, txatxureta memoriera! Ara igua! Baina zer egingo zue? Txirri Crispin apurtu! Baina zuelkin ez dago gauza guzti apurtu! Mirri eta Txiribiton biak ala biak kate motzean lotu beharra dago. Zuek erroke kapitaina ezagutzen duzu ezta? Bai. Dondon Kikilikon batean gehiagotan agertu da, bera. Bagizu zein handiki mandiki biltzea gustatzen zaion. Baina inoiz etzen duten pentsatuko ordea, zenbateraino iritsi zitekeen bere handi nahikeria. Hauxe da bizi modua. Nahi dudan guztia daukat. Eta ez daukat gehiago, nahi ez dudalako. Oso naiteke, jaun kapitaina. Segi aurrea, Xilipurdi, segi. Ai, zein zoriontsu naizen. Zerbait gehiago nahi aldu, jaun kapitaina. Ez! Bai. Ai, Xilipurdi. Igurtzi egizkidatu honietak kobeatzen! Behorrek agintzen duena, kapitaina. Ondo egin aldulo, jaun kapitaina. Amets zoragarriak izan ditu! Zer ekarri didazu? Jateko? Nola? Hori besterik ez? Fruta besterik ez? Okela nahi dut! Aragia nahi dut, alaxan dut, arkumerrea! Bai. Arkumerrea beriareko zer! Bai, jaun kapitaina, oraintxe bertan. Xilipurdi, bola magikoa ekartzazu ere bai. Bai, jaun kapitaina. Egunon, neskame. Egunon, morroi. Fermintxo. Hemen dago. Hemen dago, jaun kapitaina. Hemen dago atzo. Barku ingeles bati ostutako altxorra. Erroke kapitainaren altxorrak. Eseri, Xilipurdi. Kapitaina, Eseri. bola magiko. Bola magikoa. Ea zer ikusten duzun horta. Bai. Ikusten dut? Ikusi makosea, zerean. Uartera hurbiltzen ari den itxasontzi espainier bat. Da kapitainaren gaparotean, balio handiko altxorra dago. Beste altxor bat, erroke kapitainarentza! Ruperto, prestatu arkua! Marinelak de los pre! Abrodajera! Ea, erroke, ez nazaitez? Eta non daude, ene barkuak, eta marinelak eta altxorrak! Non? Hemen buruan. Tira, Buruan. Guazen, baino bat emango izut, ia ez nazaitezen.
Abradajera! Berriz ere ametsutan. Nolako ametsak izango dituen? Abradajera! Ea zuek ere erroge kapitainaren ametsean bezala, erregaloz opariz josita amaitzen duzuen gaurko gure debuluzonen. Gaurkoan, salsa taldean, Lizarra Bengoatik etorritako lagunak dauzkagu, kaixo. Eta pikan berriz, joan zen astean, 61 puxtarrirekin garaile izan genituen gasteiztarrak. Kaixo, debuluzoneko pikinikiak ezagutzen dituzue, beraz hitzak soberan dauzkagu, eta zezen maitakorroni heltzea izango du honena, eta lehen dabiziko toreatzailea Nerea Ustarroz izango da. Kaixo Nerea, etorri aurrera, etorri. Zer moduz? Ongi. Zeintzu etorri zarete, parte hartzera? Ramon, Ana eta ni. Zer zarete, Lizarra Bengoako lagunak denok? Bai. Mezu etzara Lizarra Bengoako ez da? Nungotarra zara? Uartekoa. Eta nola sartu zara horiekin? Zautzen zenituen edo horrela? Bai. Bai. Ze ikasten duzuzuk, Nerea? Ni 3. maila. 3. maila bakarrik. Baina arkitekto edo ez, 3. maila. Arkitektoa gero ingo duzu, ezta? Lehen froga ipiniko dizut eta oso erraza izango da, begira. Marrazki askotxo ikusiko dituzu, etxe batzu tamaina ezberdinetakoak. Etxerik handienaren izkia hartu eta txikieneraino abituz, beti letrak hartuz, Euskal Herriko herri baten izena osatuko duzu. Etxerik handienaren izena izkia hartu, eta ordenean txikieneraino herri baten izena osatuko duzu. Ulertzen duzu? Bai. Ea, 20 segundu. Zumarraga? Zumarraga, denbora barnean eta oso ondo. 10 puxtarri. Zuretzat. Eta jarraian berriz, Gasteizko gure Naiara Izagirre. Kilarekin joan behar dugu. Kaixo Naiara. Kaixo. Berriz gurekin zer moduz? Ondo. Gustatu altzaizu ondon kikilikonen parte hartzea. Bai. Naiara, zuk handia izaten zarenean ze izan nahi duzu? Kirolaria. Kirolari, baina ze kirolari? Ajedreza. Ajedreza. Isoitako kirola gustatzen zaizkizu zuri beraz, ezta? Bai. Bueno, froga berbera jarriko dizut, baina noski zertxobait aldatua. Etxerik handienaren letra izki hartu eta txikieneraino jarraituz, Euskal Herriko herri baten izena sortuko baituzu. Listo? Bai. Aurrera beraz. Balmaseda. Balmaseda, denbora barrenean. Eta 10 puxtarri noski pikako entzat. Ana Garmendia, gaixo? Aurrean, eska. Kaixo. Zer moduz, ondo? Ondo. Zein da zure afiziorik handiena, Ana? Txalaparta jotzea, orain. Txalaparta jotzen badakizuzuk? Ikasten ari da. Ikasten ari zara. Eta no jotzen duzu, Lizarra ganan herri guztia esatzeko? Etxarrin. Eta ze errexe alda ofizio hori edo? Ez da zaila. Ez da zaila. Bueno, jarriko dizugun froga, ofizioak asmatzea izango da, lanbideak asmatzea, silaba batzu nahastuta jarriko dizkizugu, eta zuk hortik ofizioa asmatu beharko duzu, zein ofizio esan nahi duen silaba nahastu pila horrek. Ulertu, ezta? 20 segundu. Ertzaina. Ertzaina. Hogei segunduek kitxo egin dute, ertzaina asmatu duzu, baina besteak laborari, xokei eta salerosle genituen. Zeingo dugu, aurrelaxe utzi beharreko. Nagore Lizundia. Zer moduz? Ondo. Nola sentitzen da bat, Ondon Kikilikonen parte hartzen, Nagore? Oso ondo. Oso ondo? Bai, bai. Lasai, hori dena? Oin bai. Zuk esaten duzu? Gaurkonetan bai. Noski, bigarren aldiz zatoz, eta orduan, ja, esperientzia luze, xamarra daukazu. Froga ezagutzen duzu gutxi gora bera, ofizio asmatu beharko duzu, eta silabak nahastekatuta jarri ditugu, eta zure lana izango da, horre agertzen den ofizio hori asmatzea, edo esatea, 4 ofizioiek. Denbora beraz.
Funtzionari. Funtzionari. Ingenieru. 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 Abokatu. Abokatu. Segalari. Eta segalari, 20 segunduen barnean. Eta noski, beste 10 puxtarriak zuentza funtzionari, ingenieru, segalari eta abokatu. 20 puxtarrirekin beraz, pika taldea. Ramon Arratibel, zure txanda da orain, helduen txanda, zuei zeuok aukera dutako gaiaz, 10 galdera egiten dizkizu. Kaixo, Ramon? Kaixo. Ze moduz? Ondo. Seri gustu zaitutu hain telebistan? Zen berdi parrez, ba... Errespeto bizka jartzea aldu telebistak? Ez diat uste. Ez. Ez diat uste. Ramon, zu baserretarra zara, laboraria zara, zertzara ofizioz? Baserren bizi nagoiz, baina... Kalean egin du lana. Kalean egin du lana. Baserre ez du ematen, jateko baina edo? Bueno, bai, ematen dit, baina, baserri batik ez dik ematen dana bizitzeko. Baina mendizalea bazara, ez da? Piskat. Piskat bai. Nafarroako mendiak da zuk aukeratu duzun gaia, eta horri buruz egingo izkizu hainbat galderatxo. Esate baterako, Handia mendikateak badu oso mendi ezaguna, San Donato. Zein beste izenez ezagutzen da mendi hau? Beriain. Beriain, oso ondo. Sarbil mendizarreko gailurrik altuena esango aldiguzu? Sarbil mendizarrako gailurrik altuena esango aldiguzu? Peña de Etxauri, edo beste zemaitetan ezagutzen duten bezala, Cabezón de Etxauri. Etxauriko haitza, hitz batean esan da. Zein da Aralar mendizerrako alderdi Nafarra eta Gipuzkoarraren arteko diferentziarik nabarmenena? Zein da Aralar mendizerrako alderdi Nafarra eta Gipuzkoarraren arteko diferentziarik nabarmenena? Iremu herrita. Bai, baina zertan ezberdintzen da? Nafarro aldekoak zuhaitz gehiago duela. Askoz zuhaitz gehiago ditu, bi arrazoigatik, bata orientazio hobea duelako eta bestadetik Nafarroako diputazioak baso ardura handiagoa daramalako inguru egiten. Non da Unanoa portua, Ramon? Unano portua? Bai. San topean. Non? Unano portua? Unanoa portua, bai. Unano porturik ez dago. Ez dago? Ziri bat bada, baina ez dago, seguru. Lastima, demoraz kanpo. Handia mendizerran dago Unanoa portua. Handia mendizerran. Etxaurriko monolituen artean bada bat oso berezia. 1728 urtean grabatu duen burnizko gurutze badago haitza haietako baten tontorrean, Etxaurriko monolituan. Harrigarria, haitza eskalatzea oso zaila delako eta inork ez dakin nola eta zergatik eta nork jarria den. Nola du izena gurutze horrek? Ideak. Cruz de los Cencerros deitzen diote, edo Peña del Cantero, edo eta Peña de los Canteros. Zenuen ezagutzen... Baina ez nekin zein esan. Ez zenekin zein esan? Claro. Zeba, hori genekin. Zenekin hori hor zela, ez da? Baina ez nekin hola asmatu. Esan batea o bestea. Batea o bestea, baina horrelakoetan zuk nahi duzun esan, gogoratu beti, denbora daukazu gainera, eta zu bata esan da bestea esan lasai. Kondutan izan, Ramon, oraindik gure ziria ez dela agertu, ager daitekela edozein momentutan. Lizarragoko portuaren gainaldean bada ermita oso ezagun bat, zein? San Adrian. San Adriango ermita, hori oso ezaguna duzu, ezta? Inoiz han izango zinen? Bai. Baina goetan. Askotan. Aralar eta Handia mendizerren artean, Aran eder, Baile eder eta emankorra dago, zeitzen du? Aralar eta Handia mendizerren artean. Sakana o Barranka? Sakana edo Barranka? Noski edo, Arakil deitzen diote beste zemaitek. Hor dagoa. Hor da koskea, hor da koskea. Koskea. Baina ontzat emango dizu, ez da hortan problemarik dudarik gabe. San Miguelen irudia urtero Arantzazura eramaten dutenean, Aralarko hartzaiek dantza bat eskaintzen diote. Nola du izena dantza horrek? San Miguelen irudia urtero Arantzazura eramaten dute, eta orduan Aralarko hartzaiek dantza bat eskaintzen diote. Nola du izena dantza horrek? Arantzazura zen duzu? Bai. Noski, ez da horrelako dantzarik hori zen gure ziria, Ramon. Hori zen gure ziri txikia. Montejurra edo Jurramendi mendian San Ziprianen ermita dago. Honen ondoan aldare bat du eta bertan Kristoren irudi famatua dago. Nola deitzen dio herriak Kristoren irudi honi? Jurramendi mendian San Ziprianen ermitan dagoen Kristo horri nola deitzen dio herriak? Oso famatua da. Bai, ez da hori zuzena.
Esan beste bat, oraindik denbora barrean zaudetan. Kristo beltza deitzen zaio. Azkeneko galdera, ea honetan suerte desinta daukazun. Zein da Urbasako alturarik handiena, mendirik altuena? Ez gizona. Urbasako alturarik handiena, Bai, badaki baino ez akorratu. ez zara akordatzen. Dulantz, du 1229 metrorekin. Txalo, bero bat. Hiru izan dira lortutako puxtarriak eta bataz beste guztia salsa taldeak orain artean lortu dituen puxtarriak 16 ditu. Guazen Gasteiztarrengana eta Isidro Urzelai agurtzera. Kaixo, Isidro? Kaixo, Haupa, zer moduz? Ondo eta zu. Bueno, ondo esan beharko. Zuek nervioso xomar, edo ez? Lasai. Ez, lehenko nazteko baino gutxigo. Lehenko azte baino gutxigo. Ja, urrengo etortzen bada orduan da lasaiago, ezta? Bai, txepe zala zaigu giliko. Uste dut. Gora ezagun Isidro Urzelaiek landareak, belardiak eta ongarriak duela gaitzat. Eta, bueno, has gaitezen lehenengo galderarekin. Esaiguzu, jakingo duzu zimaurra dela ongarririk onenetako bat. Zimaurra da, baina zer da zimaurra? Ximaurre? Bai, ximaurra. Aberek egiten duena, kaka egiten duena, hori egiten da ximaurre eta hori botatzen da lurra. Noski, aberen kakak lasto eta bestelagoekin nahaztu eta fermentatu ondoren geratzen dena zimaurra. Ongarriak bere izeneak dioenez, landareak ondu hobeagotu egiten ditu, baina ze elementu kimiko da landareak haunditu eta indartzen dituena? Haunditzen da, nitrogenoa. Nitrogenoa, ondo da. Zimaurrak aipatu ditugulata, esaiguzu gutxi gora bera zenbat zimaur kilo urtero egin ditzaketen behi batek eta oilo batek. Zenbat zimaur kilo egin ditzaketen behi batek eta oilo batek urtean. Urten. Gutxi gora bera. Oilo batek gutxi gora bera 70 kilo eta behi batek 1500 kilo lakon bat. Hortxe, 1500 kilo tonela da. 15 tonela da, eta oioak 70 kilo, zehatz mehatz esan da. Esan dugu nitrogenoak handitzen dituela landareak, baina ze garaitan erabili behar da nitrogenoa ongarritzarako? Ze garaitan erabili behar da nitrogenoa ongarritzarako? Honena da udaberrian. Udaberrian, martxutik ekainera. Martxutik ekaineraino. Oso ondo. Zimorraz gainera, garraztasun azidez handia duten lur eta soroetan, ze bestelako ongarririk emateak komeni izaten da? Bueno, ez da ongarrie, ez bezalaxe, da enmienda bat esaten da, eta karie da. Honek gaia goitxi beraino dominatzen du, Gora ezagun, ezpadira gure ikusentzuleak gogoratzen zu, perito agrikola zaitugula, ezta? Bai. Eta orduan mundua oso ondo ezagutzen zula. Zu baserri baldokazu? Ez Gasteizen ez daukazu baserri. Ez, dauku batzuen artean, zati kooperatibako elkarte baten egiten duen lan, eta gurea da, baina. Ez alitzaizuke zure baserri propio bat egitea gustatuko? Bai, asko, baina hortarako tiru eta beste gauza behar die, eta tartean, tartean gare egiten horita. Bai, baina. Jarra ezagun gure galderekin. Dagoeneko belarra erein eta ongarritu dugu. Goazen orain ebakitzera. Ze belar da proteinarik gehien duena eta aberentzat egokiena? Gaztea, ertaina edo belar xaharra, zaharra? Proteina gehien ematen duena da gazteena. Gazteena? Gazteena eta erdikua, proteina. Gazteena, erdikua, zaharrena, hiruetan bat. Bueno, erdikua, emateko erdikua. Erdikua, ertaina, gazteak ur gehiegi du, eta zaharra berriz gizendu eta zakartu egiten baita, orduan, erdikoa. Badakigu klorofilari esker berdetzen direla landareak. Klorofila ugari badugu, beraz gure zelaietan zabaldurik, baina kolorez ari garenez, ze kolore izatea komeni zaio udaberriko lehen segaldia egiteko sega mekanikoari. Bai, klorofilari buruz ari gara eta koloreak mentzionatuz, koloreak aipatuz, ze kolore izatea komeni zaio udaberriko lehen segaldia egiteko sega mekanikoari. Hori ez da, arrazoi edorra segaldetzeko, ez da. Gure ziria zen horra esan, eta asmatu beraz, non zegoen gure ziria. Isidro, zer da silo bat? Zehazki, zer da silo bat? Silo bat? Bai. Bueno, hori udaberrin biltzen da, ebetzen da belarra, eta gordetzen da
leku baten neguan emateko jan hori, ez da? Eta da, produktu bat fermentazio egindakoa. Hoxe, bertan... Bertan gorde, zapaldu, tapau, eta horko fermentazioko produktua hortik ertentzen du neguko jan bat, eta hori da siloa, o belar silatuta. Oso ondo konserbatzen dena, oso ondo beraz. Garai batetan, soro belarra metatan konserbatzen zen. Baina orain, silo ez gainera bada metaren tankera duen sistema berri bat. Zein da sistema hau? Garai batean, soro belarra meta batetan egiten zen, horla almazenatzen zen. Baina orain, silo ez gainera, bada metaren tankera duen sistema bat, beste sistema diferentetxo bat. Zein da sistema hori? Bueno, bai fardo egitea, borobilak egitea, belarrondoaz esaten duzu. Bai. Baina nik esaten izuna zen metaren tankerakoa, fardoak eta ongi lehodudeke, baina metaren tankerako litzateke utzean konserbatzea, plastiko baten artean konserbatzea. Azken galdera, landareek ere izerdi egiten omen dute. Zer da landaren izerdi egitea edo transpirazioa? Transpirazioa. Hori da temperaturarekin uren lurruna botatzea izera. Temperatura konserbatzeko barruan. Hoxe, lurruna botatzea. Izerdi egitea. Izerdi egitea, lurruna botatzea. Izera. Argiaren eraginez egiten dute eta estomatik irteten zaie. Beraz, oso ondo erantzun da Isidro Urtzelai, galdera gehien txonak, bederatzi galdera esan dizkigu Isidrok, eta orain bataz beste, 3 froga kontutan izanek, 38 puxterri lortu dituzte. Puxterri kontaketak egin ditugu, laister gure froga, habilidade frogara joango gara, baina tarteko ikus ditzagun Dondonki Ikilikoneko sariak. Biztaizo bat eman diezaiogun geure erakustokiari. 200 puxtarri lortu ezkero, EASO kaleko bengoak eskaintzen duen organu zoragarri hau etxeratzeko modua. 300 balira lortutako puxtarriak musikartek ematen duen piano bikain hau eta 200 puxtarrirekin ordenagailu honekin jolasean ibiltzeko aukera ederra. 100 balira lortutako puxtarriak itsasoa, euskaldunak eta mendiak argitaldapenak etor argitaletxearen argitaldapenak etxeratzeko posibilitatea. 80 puxtarrirekin musikartek eskaintzen duen musika kate zoragarri hau. 60kin gitarra jotzen hasteko modua. 50ekin akordeoi hau etxeratzeko aukera. Eta horietaz aparte beste zenbait erregalo txikiago ere. Hau da beraz, geure erakustokia. Saltsak orain artekoan 16 puxtarri lortu ditu, eta pikak 38 zituen, baina oker txiki bat izan dugu, izan ere Isidro Urtzelairi galderak egin dizkidanean hor ontzat eman diot galdera bat, toneladekin nahastu egin ez seko, eta gaizki zegoen erantzuna. Behi batek urtean zenbat zimaurra egiten duen, berak 1500 kilo esan du, eta 15 tonelada dira, behi batek egiten dituen zimaurra kiloak urte osoan. Beraz, pikak 36 puxtarri ditu, eta ez 38 lehen esan bezala. Azken frogara iritsi gara, eta froga honetan tonelada kontuak ez ditu izango, baina bai litro kontuak. Baserrietan, orain dela gutxi amaitu dute tomateak enbotelatze lana, eta guk ere antzeko zerbait jarriko dizugu, baina ez tomatea eta ez ardoa eta ez ezer ur koloreztatua izango baita enbotilatu beharko dutena. Batek botila ustu, bigarrenak bete eta azkenekoak kortxua jarri. Ongien egiten duenak 35 puxtarri eta enkortxadore tituloa. Beraz, presto zaudetenez, 1, 2 eta 3.
Listo, eta honekin amaitzen da. Diferentzia oso esketxa izan da, baina salsa taldea izan da gaurko garaia. Bi taldeok primeran egin duzue hortan ez da dudarik, baina botil kontuetan, botil batez, gutxixia horren diferentziaz, gurekin Gasteiztarrak orain arte bi aldiz egon direnak, gaurkoan agurtu beharko ditugu, dena den, beraiekin jokuan sartzeko aukera izango dugu, eta datorren astean gurekin hemen izango dira Lizarra Bengoako lagunak. Orain artean, 16 puxtarri izan dituzten, eta orain 35 lortu dituzu, eta noski enkortxadore titulua, enbotiladore titulua, eta guztira datorren astean, salsa taldeak izango dituen puxtarriak 51 izango dira. Eta iruditzen bazaizue, goazen... Kaixo, Naiara. Kaixo. Zemuz joan zaizu guztia? Nahiko ondo. Ze izan da, problema zerak Isidro getzuela desenkortxatzen berehala? Ez. Nire problema izan da bota ikenun. Dena lurrea botatzen zenuen? Bai. Oso ondo atera ala ere, Baina apustu egingo dugu, txirrimitoian ibiltzeko kontua izango dugu. Apustu egin, zuk, ikus dezagun zema puxtarria euskazuen, alde batetik, 36 gaur lortutakoak eta lehengo astean 61 puxtarri izan zen dituzten, beraz guztira 87 puxtarri dituzue. Eta 87 horiekin zuk jagingo duzu zer nolako apustu egiten duzun. Konforme? Apustuari buelta eman. Eta txirrimitoiari eman barko dizkiozu orain bueltak. Urdina irten da, zuk Naiara ze uste duzu? Irabazin duzula? Bai. Apustu, haintzat, gero ikusiko duzu zema apuntu duzun. Ikusiko dugu? Txon, hori zera gutxi, aurrena ikusi behar dugu paias hori badagoen? Demontre, bultzai marko diogu. Bai edo ez? Eta, irabazin duzu, Naiara, orain arte gabentzat, orain ikusi behar duguna da, benetan zenbat apustu egin duzun. 80 oso ondo, beraz, irabaz egin duzu. Bueno, 87 zenituen, eta 80 apustu egin duzu, 187 puxtarria euskazu, ikus dezagun zenbat erregalo izango zenituzken horrekin. Zuk denak etzen dituen apustu egin nahi? Dena bazparez. Eta orduan, batzu bakarrik egin dituzuz, ezta? Ea opariak ikusten ditugun, eta 187 puxtarri horiekin, ze opari eskuratzeko aukera izaten duzun. Esate baterako, 100 puxtarrirekin liburu mordoska bat daukazu, eta 80rekin izi musikakate bat. Bi musikakate ezin dira eraman. Ez, izan behar du bata, eta beste zerbait, esari ezberdinak izan behar dute. Izan daiteke, izi musikakateak, gitarra eta akordeoia, edo horrelako nasketa bat. Musikakate bat. Eta, liburuak, edo... Zuk esan behar duzu, Naiara, zure taldekide gala esaten dute eta. Kaseta eta kasko batzuk. Jesus neska, orduan zema ditugu ja. 120, eta gitarra bat? Edo zer, akordeoia? Behintzat hortan utziko dugu. Lehen da bizi bintzat, izi musikakatea hori bai, kaseta eta kaskoak ebai, 120, eta oraindik geratzen zaizkizu, 77 puxtarri eta gero erabakiko duzu zer hartzen duzun. Opariak musikarte eta EASO kaleko bengoak eskaintzen dituen opariak emango dituzu, eta gero denda bertara joango zara, horietara, eta zuk zerrek zerbait aukeratzeko posibilitatea izango duzu. Eta noski, Kaixo Txirri. Kaixo.
Ta zorionak, Gasteiztarrei. Bueno, bi aste egon dira gurekin, eta, bueno, beti esaten duguna, gurekin egote hutsagatik, lehen da bizi txirrimir eta txiribitoen irudiak badituzue, gero zahor etxeak eskaintzen dituen txokolateak ere zuentzat izango dira, eta noski, Etor argitaletxeak gaurkoan zera itxasoa. Bai, gaurkoan Gasteiztarra direnez, itxasoa. Etor argitaletxeak eskaintzen duen argitalapena guzti hau, eta lehen esan bezala Easo kaleko bengoak ematen dizkizuen opari. Nik uste, txalo bikain bat, eta ondo amaitzeko aukera ematen digula guzti honek. Eta orain, Martin Zapaton eta Salustioren berri jakin behar dugu, tenorea iritsi baitzagu. Ezagutzen dituzue Martin Zapaton eta Salustio, bikote ikertzaile xelebre bat dugu, lanean asko nekatzen ez diren hoietakoa. Patxada ederrean daudela, etxeko armairuan Matthews izeneko gizon bitxi bat sartu zaie. Matthewsek lan bat eman die ikertzaileei, bere etxeko landarei loreak mozten dizkiena harrapatzea. Ikertzaileek lanari ekin diote eta Matthewsen etxera joan, lorezainarekin estropozu egin, nagusiekin maikide izan, eta honetan Ameriketatik Houston izeneko gizon bat etorri da. Nahaste borraste honetan Martin Zapaton eta Salustiok zerbait garbirik aterako aldute, norrote da Matthewsen landarei loreak ebakitzen dizkiena? Jesus, beldurtu nauzu ez zuren isiltasun horrekin. Etzen hori gure erasmoa. Zu bezalako pospolina beldurtu. Ai, eskerrik asko. Galdera bat egitera gentozen. Lorena? Loreak, bai. Gustatzen zaizkizu loreak? Loreak gustatu neri? Bai. Jesus, berriro jaio beharko nuke. Ez, betu, esate hutsak. Hori, alergia. Zartzen dit. Jesus. Aizu, eta alergia balin badiezu lorei, nolatan dara mazun bat paparrean. Ai, bai, egia da. Hau, Matthews jaunak erregalatu zidan. Bai, lorekin ohitura hartzeko. Matthews jaunak moztu zuen, berak. Ez, moztu ez. Ez, Jesus. Beak moztuta aurkitu zuen. Noski. Maiti! Maiti! Jesus, ene bada! Jesus! Etxeko Andrea deitzen ari zait. Barkatu! Hemen ez da inoiz bukatzen. Saluz, jartzak zerrendan lehenengo lekuan. Zerrendan? Bai, noizben kapaltzera konbidatzekoen zerrendan. Hau giltzurdinetako mina. Sukaldea. Noiz jan genuen azkeneko. Jatea beraz ere zer den aztua zeukeat. Merienda moduko bat besterik ez panitz. Ai, ene! Ai, ene erugarria! Ai, salto pistolezokoa! Entzun alduk, ez duk gira hor. Akabo gure jateko asmoak. Baina zer duzu gizon? Zer dudan? Zer dudan diozu? Bai. Arria galantan eurekin. Tipula guzti hau daka txikitu beharra, iluna barrerako. Oraindik olakorik ikusi behar, baina tipulatik bizi altzarete ala. Ala txu. Etxeko Andrea, libratu ezinik dabilela eta. Hemen haukate gauta egun, tipula txuritzen. Negarrez lehertu beharrean. Eta hau edanak
Afaltzerako aldituzu. Bai. Esaidazu, gaur gafariaren itxura ere. Tipul salda hasteko. Eta tipul errea bukatzeko. Ai, deskuiduan afaltzera gonbidatzen bagaituzte, etzak baiezkorik esan, saluz. Hoixe behar diate gure barrenek, aizea. Ikusi alduk ertzabarrua. Zer? Zuk moztu aldituzu lore hauie guztiak. Etxeko Andreak emanak dira. Loreak ondatuak zeudela eta nola alako probetxu ateratzeko sukaldera biladilizkidate. Tipula gusto hobi izan dezan. Ai! Intzaleak! Lagundu! Houston jauna! Jesus, Maria eta Jose. Baina zer dugu orain? Beri honetara da, bueltatzen lagundu dezagun. Ene Jesus! Ezer, azitu nahi zurren bat kontrako estarritik kuantzaizu, ala? Hobeto sentitzen altzara. Norbaitek pipabelarra aldatu eta ilegin nahi izan hau, benenatuta. Hala da bai, landare lore xetuak sartu dituzte tartian. Landare loreak? Landare loreak bai, betiko kalamidadea. Zoazte baina eta bukatu honekin lemailen, zoazte. Guazik, solustio, guazik. Hauek arduratuko dira gureaz, guazik. Konturatu alaiz, Mardin. Lore zaina, benenoa ipatuz dian. Eta orain agurek izan joani, kasik benenatu iten diate. Zerbitzuko ikingizketan ari omen zerate. Hemen diogu atxo figura hau. Da zer moduz doaz. Aizu, Andrea! Izan ere, gaurko egunean, inor gutxitaz dago filatzerikan. Batean ez bestean, danetan loratzen du gaiztokerietarako grina. Jakin nahi Ea ba. Landaria moztutzen dituena rapatzen dezuen. Eta orain, parkatzen badidazute, eta ari hartu eta zintzurra moztu gabe. Baina... Agora sai, salustio. Batetik, gaiztakeria loratzen ari dela, bestetik berriz, zintzurra moztu gabe, atxonek bazetik, esan nahi ez duen zeo zer. Etzazu odoltxarek egin, ikusiko duzu nola detektibe horiek. Ez duten berriro inorrutziko landari lorerin guztean. Baina hain izan zait neketsua kaktusonek lorea bota dezan, ezin naiz galtzetan kabitu inor moztu dezakedala pentsatu da. Ezin naiz. Galtzetan honelako problemak badituzu, honena tirante batzuk erostea duzu. Hemen altzarete, herriei bili beharra daukagu, nire lorerik preziatuena loratu da, eta zer gertakioken beldur naiz. Gu bintzat bagoaz. Nola bazoaztela? Bazoaztela? Bagoazela? Nola joango zarete ba? Oraintxe duzu inoiz baino gehiago hemen geratzeko premia, nire landarerik preziatuena loratu denean. Gure hemengo lana 8 bukatzen da. Onatx, joan beharra daukago, noski. Afaltzera besterik espada geratuko bazinete. Afaltzera? Tipula jatera, ez, mil esker. Zurekin hitz egin beharko genuke. Berandutu horretik. Badugu zerbait jakin behar duzuena, ezerra hasi baino lehen. Arren itxo entzazue. Martin! Baina nolatan alde egiten dugu? Orainik inongo susmagarrik ez diago, eta kontua gatera itzak nola jarriko den
Matius jauna, gaur iluntzean bere kantu zabari lorea moldatzen badiote. Ni bazekia zer egiten dudan. Etorri azkar, etorri. Itxaridak! Itxaridak! Aiza, Martin, zeharra jotan gabiltza. Atzeko atetik sartu beharrean, berdin utziko bintuzten hemen ibiltzen gure kasa. Hago isilik. Nik uste nuena. Gaur gabian bisita izango diegu hemen. Nola gauean bisita? Non pasatuko dugun gaua? Hementxe, zelatan. Eta norbait duna datorrela. Ikusten badiegu, eta harrapatu egingo diegu. Martin, ez da arriskutsua izango. Landarei loreak mozten dizkienak, guri ere zertxoa mozti ezaigukek. Tira, saluz! Ez algaitxuk ban nahikoak izango gubiok edozin harrapatu eta menperatzeko. Eta orain, onoko hau emango diot. Zeari naiz? Loreak margotzen, saluz, bata dela edo bestea dela. Harrapatzea lortzen ez badugu. Eskuak zikindugu dizki kauguitzean. Eta honela jakingo diagu norten moztu nahi zuena. Nekoa. Martin. Akabo ire berriketak! Hemen dira, Martin, hemen dira! Neure adukizio! Txoru arraioa! Txoru arraioa! Hainbeste gaztatu zaiguk harrapatzea! Lagundu idak, Saluz! Lagundu idak, bestela gure izan sartuko zira! Pesto argiak! Pesto argiak! Ederra egin diagu. Baina, zertzak zuek hemen. Ez altzineten bajoanak. Baina, zer ari zineten elkarrekin borrokan? Esango dizuet zer genbiltzan zuen etxean. Hemen gordetak geunden. Loreak nork moztutzen dituen jakiteko zelatan. Eta orain badakigu nor den loreak ebakitzen dituena. Eta naiz eta orain ez ikusi nor den, berehala jakingo du. Zatozte txeruntz, zatozte. Erakuts denek eskuak. Nola eskuak erakusteko? Zikin batzuk garela uste alduzu. Zikinak ez dakit, baina zuetakon batek eskuak zikinak izango ditu. Guk lehen lorea zikindu baitugu pinturarekin eta ura ukitzean. Zertan hasi baino lehen, Ixo! Oraintxe jakingo baitugu egi guztia. Eta hitzeki txatxuak ez dute zertarako balio. Nita susmorik izatea ere. Zuekin bitz izan da dituzke. Zeu altzinen zer horren loreak mozten zituena. Eta gero etxean zer aztarnak zabaltzen joaten zinena.
Txona gaiztua. Ez dakit zer mostea mereziko uke. Loreak hainbeste maite zenituela ta. Nire lore prestiatuak. Gaizkile zikina, hori da zerana, gaizkile zikin bat. Bejonde zuela. Ikertzalez jakin. Arlote traketxak ederra egin duzu bere gaixotasuna berriro pizten. Nian nintzen. Gaizkile baten aurrean ez zaudete. Gaixo baten aurrean baizik espadakizu ere. Gaixo bat? Bai, gaixo bat. Zerbaitengatik asko larritzen baldin bada edo kezkatzen baldin bada, bere honetatik atera eta egin berrez lukena egiten du. Jabetzen ez dela, eta gero ez da zertaz gogoratzen. Bai, eta ni propio etorren zen Amerikeratik hau gerta etzakion, baina ez. Zuek dena zapla esan behartzen nuen, gu aintzat hartu gabe. Orain arte berari ezerrez esaten saiatu gara, bera jakin ezkero zenbat minduko litzateken jakinda, eta zuek orain horrela dena esan, zerbitzuko guztien aurrean, txatxu zikinak. Guk deus egenekien. Deus etzenekitela. Ez zarete asko saiatu eta juzko zerbait jakiten. Mesedez begibistatik aldegintza zue, nahiko kalte egin diozu etxe horita. Begibistatik alde egiteko eskuak utxutxi ditugula, hainbeste burua usten ondoren. Burua ustea? Burua usteak aldio zute? Nori hautsi diote burua. Ara beste txoroa. Bai, zerak konturatu gara. Horko bi labeza morroiek izan direla gure landarea jatea etorri direnak. Baina... Zoaz, eta beninoak inakaitzatzu lehenbailen. Bazterrak gehiago naskatu ez ditzaten. Bai, xamorro ziztrinak, oraingoan harrapatuko zaituztet. Eskonian horrelakorik merezi. Behi zuzenduko kasu bat, eta orduan honelako eskerra. Itxoidazu esomorrotxoak, badut zerbait zuentzat. Atarramentu politxe egin dute azkenean Martin Zapaton eta Salustiok, bai egia da ez diete ordaindu, baina zeingo dugu ba. Guk bai ordaintzen ditugula ona etortzen zareten guztiok eta ondo ordaindu gainera gure ustetan behintzat. Gurekin parte hartu nahi izan ezkero, Deuluzonen izan nahi izan ezkero, Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostia eskutitz txiki bat, lehen bidali eta gurekin Raus programan parte hartzeko aukera bikaina. Eta gaurkoz besterik ez erregali asko eman ditugunaren zorionean, datorren programan arte, aio ondo segi.